Tira, zorionak, pedalkada hona harrapatu duzu abuztuan, eta bigarren postua gaurkoan musikan garaipena lortu ostean duela 15 egun. Lehendakari txapelketako burrukan sartuta bete-bete zaurtuta zaude. Bai. A ber, egia esan da ez nuen espero, hau, baina bueno, forman nau, eta gainera taldeak nire buruan konfiantza doka, orduan ondo. Saiatuko gara lehendakari txapelketa irabazten. Behintzat, 23 urtazpikoa. Lehendakari txapelketa lasterketa asko dauzke, gaurkoan konkretamente nahiko eroa joan da, eta bueno, ez direnekin askotan nola joan lasterketa, nola bizi izan dezue barrutikan? Bai, egia esan da pizka eta raro izan da gaurko lasterketa. Ni ez nekien oso ondo nola bukatuko zen gaurko eguna. Hasieran pentsatzen nuen llegatuko ginela, gero ezetz, gero zegoen Samu bera bakarrik. Eta bueno, pizkat ez genekien oso ondo nola jungo zen, baina bueno, azkenean bigarren, posik, eta ondo. Samu harrapatzetik oso hurbil geratu zara. Bai, nahiko hurbil. Hasieran ez nuen espero, ze esan didate 30 segundu zeukala, eta malkuartun pizkat gaizki pasatu dut, baina bueno, gero indartzu ikusinez ezkenengo maldetan, eta pare bat kurba faltatu didate, harrapatzeko. Txapelketa irabazteko asmo hori esaten zenuen, orain bai bakarrik 4 aste falta direla eta 7 lasterketa besterik ez. Bai, 7 lasterketa, baina bueno, egun batatik bestera asko aldu sailkapena, orduan bueno, joango gara egun ikusten. Zorionak. Eskerrik asko.